eskerrik asko guztioi benetan. Hoy es un día muy especial, como sabéis, es el estreno de las películas de los estudiantes de los diferentes centros e institutos que durante este año habéis participado en Zinema Abian. Guretzako aldaketa izan da joan den urtearekin alderatuta, joan den urtean DBH bateko ikasleak izan genituen, 22 eta aurten aldiz, laugarren DBH-ko eta gainera diversifikazio taldeko 12 neskamutil. Oso ezberdina da, oso adin ezberdinean daudelako, arazo eta sentsibilitate ezberdina dazkatelako, eta orduan proiektua malgua den heinean egokitu egiten da taldera, eta taldeak nolabait bere izaera islatzen du proiektuaren bitartez. Oso positiboa izan da, beraiek talde bezala oso ondo funtzionatu dute, eta oso ausartak izan direla esango nuke. Bueno, hasieran bazenek egun, ez? Esperientzia berri bat zen, eta ondo onartu genuen. Baina azkenean jakin genuen eramaten, eta ondo, gustatu zaigu esperientzia. Hasieran ikusitu filmak, beste moduko filma batzuk, eta gero ikasi dugu munduko planoak, trabillinak egiten, eta filma horiek erreferentetzat hartu, eta gure planoak egiten eta trabillinak, eta bueno, gero hasi ginen gure filma montatzen, gure hartan hitz egiten, eta erabaki genuen istorioa eta gure, kea talde bat eta taldeko bakoitza jarri du bere aportazioa. Zinema Abian proiektuak daukan berezitasuna da, ulertzen duela zinema 3 ardatzetan oinarrituta. Bata da mundua edo gure inguruko munduarekiko begirada bat, gure inguruneari begiratzea, gure inguruko jendeari. Bigarren izan litzateke pertsonetan eta pertsonaietan oinarritzen den zinema bat lantzen duela, eta hirugarrena litzateke emozioetan oinarritzen den zinema bat lantzen duela. Guzti hori nolabait zinemaren bitartez bideratzeko, espresatzeko. Orduan, olako talde bat daukazunean edo olako talde batekin lan egiterakoan emozioak oso indartsuak dira. Eta beraiek talde bezala, lehenbiziko prozesuaren hasiera izan zen, talde bezala ze emozio konpartitzen zituzten edo elkarbanatzen zituzten identifikatzea. Beraiek oso hasieratikan konturatu ziren, beraiek sentitzen dutela diversifikazio taldekoak diren heinean, datorren urtean, goi mailako edo erdi mailakoetara dijoazenez, datorren urtean zer egingo ote deten, zalantze hori, egonezina, eta guzti hori zala nolabait taldeak definitzen zuena. Eta orduan hortikan tiraka aterazan beraiek egindako filmaren emozioa eta filma. Izan ditugu zenbait ideia desberdin gure artean, baina azkenean denok jarri gea konsensuan edo, eta ondo atera da, eta lan hau denen ona da. Nik konkretuki egin dut gauza ezberdin bat, adibidez Mikelek egin du laburmetrai bat ikasleekin, baina egin ditut Lumière minutuak. Niretzako esperientzia oso polita izan da, uste dut hasiera batean kostatzen da pixkator sartzea eta beraiek ere sartzea, baina gero gauza asko egiten ditugu elkarrekin, kanpora atera, esploratu, pixkanaka sortzen da komunikazio estuago bat, eta beraiek ere hasten dira mundua beste modu batera ikusten, ez? Orduan niretzako oso garrantzitsua da zeolako gaur egungo munduan dena dagoela irudiaren menpe eta pantaila batean bizi galera dirudiela, zinema erabiltzea mundua ezagutzeko eta zorkuntza tresna bat bezala oso garrantzitsua dela, eta gainera eskolaren kontestuan, ez kanpoan, ez? Ni bukatut poz-pozik beraiekin egia esan, eta asko ikasi dut beraiekin bai. Nik argi daukat, beraiek niri ematen diatela, nik beraiek ematen diatena, baino askoz ez gehiago. Hasiera batean, proiektuak ematen didalako niri aukera, transmititzeko gehien maite deten hori, dala zinema. Eta bigarrenik ikusten dezulako ispilu bat bezala, zuk maite dezun hori pasatzen dezunean, jasotzen dezun nolabait rebotean maitasuna, zinemarekiko. Orduan nolabait birkonektatzen zaitu zinemaren oinarrietara.
Eta behar bada gehiegi teorizatu gabe eta praktikotasunaren mugak edo muga horietan pentsatu gabe, goaz muinera, dala esandakoa. Emozioa, personak, munduarekiko harremana zinemaren bitartez, zinemaren hizkuntzaren bitartez.